bueno, hemen zati honetan, erreka zati honetan, auki hauen, aztarnak ikusten dugu ja gaur egun, bai hemen egon zen burdinola, bat behintzat, takit, igual lehenago beste bat zamako lan. Ez da Dimeko burdinolen historie, kontesto zabalago baten da, Bizkaiko burdinolen barruen, eta gero baita denpora aldetik hartzen dugu 15. mendetik, 1840 urtetik, harik eta desagertu ziren arte, 1895 inguru horren. Horren barruan, Dimeko 5 burdinolak. Eta, bueno, baina hori baino gehiago da, liburuek hiru zati ditu. Lehenengo partean daukadana da, bueno, nortzu ziren burdinola horien jabeak edo zerak, ez? Eta orduan egiten dudana da, 13. mendetik, 14. mende inguru horretan, arratien zeintzu zirean famili, esango dugu, elitea, nekazal giroko elitea. Eta gero, burdinola bukatzerakoan, 3. zatian egiten dudana da, horietariko asko pasauko dira gero politikara. Agintari importantea, politikoki importanteak izan dira. Orduan, ibilbide hori egiten du liburu. Eskerrak begitu hasi zen azoka denporan galdetzen liburua egitik. Behingoan apur bat gehiago hitz egingo dugu liburua buruz, eta hori gure liburu erosi aurretik, hortaz jakin gure dauena, hor dauka artikulu hori begitu irakurri izateko.